Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak mainguru honetara. Belaunaldi berri euskaldunak eta teknologia deitu dugun mainguru honetara. Mainguru hau antolatzen da UEUk, baina Ibarko udalaren eta Akebairen babesarekin. Eta kokatzen da euskararen eguneko 15 horretan, gaur abiatzen den 15 honetan, eta gerora ere zabalduko dena. Hain justu aurreko astean baita be, aurkeztu zen korrikaren 24. edizioa, Euskara Gara lemapean. Ja ikusten dugu gure burua ere 2027an korrika, 2026an korrikan, danok elkarrekin, gure errebindikazioekin. Euskararen eguna, esan bezala 15 egun barru izango da. Hor ere, gure osoetan, gure herrietan, lantokietan, ikastetxetan, kamiseta jantziko dugu, baita be, aldarrikatu dugu euskaraz bizi nahi dugula. Eta apurbet berandutxu hau ere, Durangoko azokan egongo gara, liburuak erosten, kontzertuetan, eta arnazgune horretaz gozatzen egongo gara, eta gure kultura eta gure hizkuntza horretan, egun batzuz ere bizitzen, ez? Ekimen asko egiten ditugu euskararen normaltasun hori errebindikatuz, euskaraz bizi nahi dugula errebindikatuz, eta txikimendua hor dakagu, bizi dugu, horrela bizi dugu, errebindikazio bat moduan, eta egunero sinatzen dugun kontratu bat moduan, ez? Eta horrekin sortzen zaigu, galdera hori, ez? Mundu analogiko horretan, eta guk zelan bizi dugun euskara mundu analogiko horretan, zer gertatzen da mundu digitalean, zer gertatzen den gaztiekin, gazteak modu zabalenean hartuta, barritu dugu, gero hitzen dugu honetaz baita be, zer gertatzen da mundu digital horretan, eta ze aukera zabaltzen dira, etorkizunari begira ere mundu digital horretan, ze aukera moduan ere bizi behar du, gure bizi dugun ingurune bat dalako, baita be digitala, ez? Eta apurbet galdera horiei erantzuteko, saiatzen erantzuteko, beste galdera batzuk sortzeko, eta gonbidatu ditugu 3 lagun, eta orain aurkeztuko dizkizu edanak. Bate didakau Lore Argarate Zubia, Bilbotarra bera, 35 urte dituena, ikasketaz telekomunikazio ingenieria da. Eta Zebaez kooperatibako talde ekintzailean, musika elektronikoa jorratzeko hainbat proiektutan ere parte hartu du, eta gaur egun divulgazio zientifikoa nahitzen da bebai, ikusgelan ikus dezakeu bebai, hainbateak azalpen emoten, beste proiektu batzuetan baita be, batzuk euskararekin lotuta, beste batzuk sormenarekin, hori biltzen da. Bihotza alaia duen horietariko bat. Leire be tankera antzerakoa daka, Leire Lizon Nikuesa, Tafaiakoa, berako 24 urte ditu, ikasketen aldetik humanitate digital globalak gradua egin dau, eta gaur egun badabil Badalaben hizkuntza berrikuntzarako partzuergoan, eta bertan ari da ikertzaile. Bera ditzen da sare sozialak, adimen artifiziala zein digitalitatearekin loturiko hainbat ekimenetan, eta bere ikuspegia bertatik lantzen. Eta azkenik, Lander dakagu, Lander Arretxea berezi hartua, Donostiarra bera, 33 urte dituena, ikasketen aldetik publizitatea eta harreman publikoak ikasitakoa, naiz eta kasetaritza ikasi nahi zuen, eta kasetari lanak ere egiten dituen, baina baita be gidoigilea da, zuzendari hainbat ekoizpenetan, Irudamatxo ekoiztetzeko sortzailetako bat, eta gaur egun ere bertan lan egiten du, eta argian eta berrian idazten du besteak beste, sare sozialetan ere ibilten da, bere ikuspegia bertatik bertara zabaltzen. Ongi etorri zuei ere. Eta nunbaitetik hasi behar garenez, lehenik eta behin kokatuko dugu zer den belaunaldi berri hoiek, ez? Izenburuan belaunaldi berri euskaldunak eta teknologia jarri genuen, baina zer dira belaunaldi berriak? Belaunaldi berri guk ulertzen gendun titula jarri genuen gaztaroa bezala, gaztetasun hori. Gero kontua da Wikipediara jo dugula ikustera zer dan gaztaroa, eta Wikipedian esategu haurtzarotik eta helduarora doan bizitzaldia dela, eta nahiko zabala den denbora tarte bat hartzen duela. Baina, esate ditu gauza oso interesgarri bi. Batetik, definizio kronologikoaz gainera,
Gazteria, asmo, iritzi, esperientzia eta jokabide bereziak dituen gizataldea dela. Eta gainera, historian zehar gazteak izan direla askotan gizarte eta kultura aldaketak ekarri dituztenak. Hori da interesatzen zaiguna, norabide hori. Jarrera aldaketa hori edo kultura aldetik ere, kultura bere zentzurik zabalenean bebai, jokatzeko moduari dagokionez ere aldaketak ekar ditzakena baita be. Denbora kronologiko horretan hartzegu 10 urtetatik eta 24 urtetara gauza oso zabala dena, baina ikusten badugu noiz jaio diren gazte horiek, 10 urtetik eta 24 urtetara, hartzen dugun denbora tartea da 2001-etik 2015-era. Horrek esan nahi du 2001-ean adibidez, Wikipedia ja bagen eukala. Orduan hasi zen Wikipedia. Orduan gazte horkila horretan sartzen ditugunak ja Wikipediarekin jaio ziren. Horren ondoren etorri da Facebook, YouTube, lehen Android telefonua, 2009an sortu zen WhatsApp, 2010an Instagram eta 2018an TikTok. Orduan, berez, denbora tarte luzea, baina laburra aldi berean, gauza asko gertatu dira baita be, eta gauza asko gure harremantzeko moduei dagokienez. Orduan, hortik abiatuta eta lehenengo galdera, gure ondino gazte horkila horretan dagoen leire egingo dio lehenengo galdera, baina ez gazte dalako bakarrik. Lehen esan bezala humanitate digital globalak egin zenituen, eta zure amaierako lana izan zen gazteek digitalizazioa dituzten irudikapen sozialak Euskal Herriko gazten kasua. Orduan, nire lehenengo galdera izango zen, ze harreman duzue edo ze harreman dago gaur eguneko gazte eta teknologien artean. Zelan bizi du gazte batek alde teknologiko edo digital hori? Vale, pues mi eskerrenik eta aurkezpenagatik. Eta hor, apuntetxo txiki bat, ze adibidez hor jartzen duzun adintartzea, 2001-2015, ni 2001-ekoa naiz, eta bai ni jaio nintzenean Wikipedia egongo zen, baina hor nik eta adibidez nire lehenguzinaren semea jaio zena 2005-2006 bueltan, gu biok izan dugun harremana digitalizazioarekin erabat ezberdina da, ze ni nolabait 12 urte nituen arte zen normala wifi edukitzea etxean, nik nire haurtzaroan asko jota bideokontsola nuen eta oso mobil edo mugikor simplea, ez da orain nire lehenguzu horrek duen kriston smartphonea txikia zenetik, orduan hor digitalizazioarekiko gertutasun hori ezberdina da, naiz eta sartzen garen gaztelan gaurtan, eta adibidez nire grado maierako lan horretan aztertu nuen lagina, orain dela 2 urte, 14 urte zituzten, eta beraiek izan zututen digitalizazio prozesu hori eta nerea, erabat ezberdina izan da. Ze adibidez, horrateratzen nuen ondoriotako bat da, beraiek jaso dituzten gailu digitalak eratitxiak dira, orduan ez dakite barruan zer dagoen, ala nola Googleen edo nire lehenengo mugikorrak irekitzen al nuen, eta ikusi barruan bazegoela bateria bat, memoria aski ez bazen txartel bat sartzen al nion, hori oraingo nerabe horiek ez zuten irudikatzen, eskatzen nien barruko mugikor bat barrutik marrazteko, eta beraiek marrazten zizkidaten aplikazio kajetillak, en plan menua. Eta ez zekiten zer zegoen mugikor baten barruan, orduan horrek bai arreta deitu ninduen. Gero ere bai, harrigarria izan zen nola beraiek duten sare soziales eta digitalizazioa zuten diskurtsoa da 2005-2006 beraiek jaio aurretiko diskurtso bera, hau da, sare sozialak dira komunikatzeko, ni sartzen nahi sortara lagun berriak ezagutzeko, bertan ezagutzen dut jendea, eta bidaltzen diez gauzak, eta partean bada, baina egungo sare sozialen erabilera kontsumoan oinarritzen da, da TikTok,
ez dakit zenbat jendek erabiltzen duen jendearekin hitz egiteko, lagunekin geratzeko, edo aizu gaur zoa zatozeo zer hartzera, TikTok ez da horretarako, da gehiago bideoa kontsumitzeko, edo Instagramean zaudenean, bai mezu zuzenak daude eta bar, baina handi batean zaude reelsak ikusten, edo Insta storiesak, orduan gehiago da kontsumotik, eta hori beraiek ez zuten beraien izkeran, beraien iruditerian eta hitz egiterakoan, ez zuten hori islatzen behar narratibetan. Gero bai, fizikotasun, digitalizazioaren fizikotasuna dena odeian dago, dena oso lausoa da, eta ez dira iristen nola materializatzea eta esatera, ostras, honek badauka jatorri material bat, eta maiera ere bai, bada oso materiala eta oso lotuta giza eskubideen urraketetara, eta zein den nolabait kate osoa, ez duzu zertan jakin behar nork non zehazki produzitu duen. Baina, ostras, mugikor hori ez dela agertu dela nada, esaten den moduan, behintzat hori, hori ez zekiten. Eta, euskararekiko, ingurune digitalean euskaraz bizitzea ez da ere ez zuten, ez ekiten nola egin, bai, bueno, mezuak euskaraz bidaltzen dizut, baina zure gailua euskaraz edukitzea, oso gauza simplea, baina, ostras, baduela bere garrantzia bilatzailea, edo ze aplikazio, zure aplikazioak ze euskaratzen aldira, nork sortu ditut, eta egin handi batean kontsumitzen dugun bai aplikazioa, bai edukiak dira kanpoan egindakoak, orduan horrek hizkuntzarekiko lotura zein da, orduan apur bat, holan laburbilduta, horiek dira ateratako ondoriotako batzuk. Ezakit ondo azaldu nahi zen. Ezakit zuen, bai, dena den, nolabait, alderdi konsumista hori ez, edukia kontsumitzearena edo aplikazioak erabiltzearena nik etekin bat ateatzeko, guk erabiltzen dugu, helduok erabiltzen dugu bai, heldu arokoak, ez dugunak ezautu hori, baina gazteek ere agian hartu dute horretarako joera askoz naturalago bat. Alde horretatik igual bai da, txikienek egiten dutela erabilpen bat, eta 10 urtekoek bat, eta 24 urtekoek beste bat, ez? Baina nolabait harremana daukatena teknologiarekin bada bilatzearena zozer eta konsumitzearena. Baina existitzen da sormenerako bebai, ez? Edukiak sortzen edo ere existitzen da bigarren atal hori. Orduan, ze mailatan konsumitzen dugunak ere egiten du sortzea modu batean edo beste batean. Bai, erabat hor, kognitiboki gaur egungo aurrek duten erraztasuna digitalizazioa erabiltzeko eta hori baliatzeko ere bai beraien sormenerako edo besterik gabe, gailua bera ulertzeko, zaibidez nire gurasoi ordenagailu bat erabiltzea edo interfazea zer den edo nola arratoian mugitu edo oso gauza simpleak edo programa bat irekitzea edo olako gauza oso kognizioarekin lotura handia dutenak gu gazteok edo digitalizazioan barreratuta jaio garenok oso errazki egiten dugu eta helduek ikasi behar izan duzuen olabait, baina etorri da eta oso txikitatik eduki dugunez hor ikasi behar izan dugu bai, baina hain txikitatik egin izan dugunez ez gara kontziente. Hor ere bai ikusi nuena ikerketan zen sormen aldetik gehiago dela kontsumitzen dutena, sortzen dutena baino. Azkenean kontsumitzen dute irandi batean influencerrak, beste norbaitena, eta galdetzen diozunean, eta zuk ez duzu sortzen ezkeni ez. Zazko jota hori lagunen artean gauzak bidali, egunerokotasunean instastoriak, baina sormenerako pausua ematen dutenak, gutxi dira, gero hizkuntzaren aldetik zein egiten duen euskara, zein ez gaztelera, hori beste eztabaida bat, baina tira sormena aldetik gutxi ematen duten pausua eta hor hausartzekoa da, zergatik, nori rentatzen dion, zergatik ez dute egiten, da lotxa, da zein den ere helburua, zein etekin lortuko dut honekin. Agian ere bilatzen dugun
azkartasuna, ez? Gauzak oso nahi ditugu ja, eta batzutan ere hor erabakiak hartzeko tarterik ere ez dugu eukitzen, eta agian hori lotuko neuke baita be esaten zendun kontzientzia horrekin, ez? Danoi gertatzen zaigu, bilaketa egitera zoaz eta milisegundo horreta esatuzu, bilatuko dute euskeraz, gazteleraz edo inglesez zerekin lortuko dut harina hau behar duten hori, ez? Igual Lorearentzako be bai apurue galdera hori, kontzientziaren aldetik ere zenbateko ez dakit ardura edo... Bai, ni pixkat hortara nijoan, neuken apuntatuta, hortara nijoala. Apuntatuta neukan denborak asko aldatu direla, orain oso azkargoaz, horrek sormenean eragin bat dauka. Ezin dugu den ere ez da olako, eta hor nik uste dute jasotze hori ez dela inazkarra, hori ere beste erabatera landu beharko dugu. Ni pixkat gaur buruan neukan asan, uste dut, ados nago esan duzunarekin, baina puntu baten ez, txikitatik jasotu zuenok ez, badaki guau egiten eta zuek ikasi behar izan duzue, ustut ikasi egin behar izateak eman digula, desberdintasun bat nire asko gustatzen zait desberdintzea tresna bat den edo mekanismo bat den. Tresna bat, bizikleta bat da, zelan da, ez dakit, mailu bat, ez? Tresna batek, gainera, goneiz lehen begiratzen, lan zehatz bat eraginkorrago egiteko balio digun zerbait. Hori mugikorra ere izan alda, tresna bat. Mezu bat bidaliko digu nabigatzaile batek, mapa eroan berrean, honek eroan gogaitu, ez dakit, kamera, arrazki kamera, bideokamera, zema gauza egin alditugun honekin, ez? Tresna bat da. Tresnak, baina, dauka gauza oso interesgarri bat dela, input bat behar duela. Oda, tresnak behar du zuk erabiltzea. Osa, mailu bat ez da horti bakarrik, bizikleta bat ez da horti bakarrik. Mailuak behar du pertsonaren ekintza bat. Bale, bueno, guai. Mekanismoa, ez? Nizaten mekanismoa, mugimendu eta indar eraldak eta komplexuak egitea albidatzen duena. Hau da, erlojuko mekanismoa, ez? Mekanismoak ja, gauza bat beste ikutu behar du, gauza bat eta hemen gauza klabea da, ez duela behar gizakiaren interbentziorik. Bakarrik doaz, mekanismoak ja, ez? Eta nik uste dut hor, pixkat horrekin ibilena izela, ez? Tresna bada, mekanismo bat da, ze desberdintasun dago, nun dago arazoa, ez? Eta horrekin ikustut biak izan daitezkeela, tresna bat izan daiteke eta mekanismoa izan daiteke ere, ez? Eta hor konektatzen duen zelan kontsumitzaile izatetik pasatu behar garela sortzaile izatera, baina sortzaile zentzu horretan gustatu zait esan duzunen tripak irekitzearena eta segia da guk lehen dena irekitzen genuen, dena aldatzen genuen, dana modifikatu altzen nuen, eta hor kutsa beltzorrek egin digu mekanismo orantz gehiago joatea. Eta hemen bueltak ematen, pentsatzen nuen, guk egin behar duguna da, pixkat, gure esku hartu eta tresna egitea, tresna bilakatzea, ikasi, zelan doazen barruko gauzak ez, gero eta gehiago tresna bezala erabiltzeko mekanismo boduan. Eta hemen, etorri zaizkit ja adibideak, eta eskarrak etorri zaretela, baina albaldin badizuet galdera bat luzatu, zenbatek erosten duzue informazioa, erosi, ordaindu. Ordaindu. Lasai. Danontzat, Danontzat. Nik beti eukidut buruan, ez? Nire gurasoak 4 egunkari erosten zituzten egunean. Hori diru asko da, papera da, eta gainera zen 4, zen bakoitzak gauza bat esaten zizun, orduan horrekin gero ja egiten zuten beraien saltza. Nik, 35 urte, gainera Lander dani aprobos jarri gara hemen, ze guia bagoaz, ez? Talde irorrati dago erdian, hau izango da holan ziklo bat, ez? Baina nik ordaintzen dut aplikazio bat. Osa, informazio iturri bat, ordaintzen dut nik bat, El País, bat, aplikazio bat. Eta kasik ordaintzen dut lasai geratzeko. Osa, en plan, nik badaukat hemen egun baten kontrastatu behar baldin badut, bale. Gehienek, ja ez dugu, ez, informazioa ordaintzen, honek ezen nahi du merkea dela, eta dela dena, ez, doakoa edo eskrol bidezkoa. Abiadura askorekin, entretenimendu askorekin ere, batzutan gauzak ez dira entretenigarriak, eta nik hor pentsatzen nuen ez, zer aldatu da hemen, ze berdina da, eta kontrola. Nire aitak aukeratzen zuen, privilegiotik dena delako merkea hor, eta honekin bukatzen dut pare bat galderekin, baina
kontrola da, gero eta kontrol gutxiago daukagu ez, jaten dugun horretan. Orduan, nire aitak tresna moduan erabiltzen zuen egunkaria, bale. Nik ja, tresna bat, igual leuki dezaket, herramienta kutsa osoan tresna bat daukat nik. Eta, ez duenak edo scroll bidez irakurtzen duenak informazioa, hor, argi geratu behar zaigu ez lehen zaten zen, ez baduz ordaintzen, zuzara produktu ez dakiz zer, baina eskorain gure arreta daude saltzen. Eta niretzat hori oso garrantzitsua da arreta, da bizitza, da denbora. Arretari dira saltzen. Orduan, mekanismo hori zuri egokituko da. Hau da, hemen da galdera, ez? Pixkat, algoritmoak badaki zer irakurri nahi dugun, gutako bakoitzak eta hori jarriko digu argi eta garbi, bestela alde ingo dugu, ez? Hau da Netflixek bezala dauzkala 9 portada serie bakoitzarentzat edo pelikula bakoitzarentzat, zu klik egiteko, ez? Hor geratzea nahi du. Eta hemen bi galdera tortzen zitzaizkidan. Bale, nire aitak diru pila zeukan ez dakiz, doan dana. Imaginatu, dena jartzen dugula doan. Hor arriskua edo egongo zan, dena ez izatea egia edo, egiatasun hori edo benetazko hori pixkat galduta geratzea. Ostera, dena ordainpekoan jarriko bada dugu, hor egongo da jente pilo bat ezingo duena informazio horretara iritsi, ez? Orduan, zein da bidezkoagoa? Hortxe, zuentzat. Eta beste bat ere bai, eta hau nik nire buruari egiten diot. Eta guai dago, jakeatzea, autojakeoa jarri behar dugu egunean, da, gaur ziur nago guztiok albiste bat irakurri duzuela. Albiste hori irakurtzea zuek aukeratu duzue, edo ez. Hau da, nork erabaki du albiste hori irakurri behar duzuela. Eta honekin nator, batzutan uste dugula ez gazteak, dana, badakigu ez dakizer. Eta nik uste dut pixkat mekanismo tresna horren desberdintasuna galdu dugula pixkat. Eta lehen, hau badak erabiltzen, gazteak ez dakite, telefonoa, lengoa, holan zijoan ez, eta horren, tontokeriak dira, baina horrek egiten dugu denborak, eukitzea kontraste bat denborena, edo mesularitza ez, orain, lau mesu, eta lehen eskutitz bat bidaltzeak zeukan denbora, eta gero buelta, baina karo, horrek beste pazientzia bat egiten dizu, beste sormen bat egiten dizu, ez eta orduan, pixkat nik aurrentuan horrekin, konstiente gara ez, nik ustut batzutan baietz, argi eta garbi gauza askotarako balio digu, eta kriston tresna, kristona da. Honek barruan daukana, ondo erabiliko bagenu, izugarrizko tresna pila izango litzateke, baina ustut askotan mekanismo moduan daukagula, eta zenbat aldiz despistatzen gara notifikazio bat agertu dalako, ostras, nik uste dut hor bai auki behar dugula kontrol minimo hori, denbora ari da lapurtzen, arreta ari da lapurtzen, ez? Eta gero nik uste dut pixkat pentsamendu kritiko hori jakitearena, hauk, nik nahi dut irakurri, algoritmoa da ni naiz, mekanismoa da, ez? Eta hor pixkat zaiatu gaitezen, sortzaile izate horretara, baina bide honetatik, ez? Jo, zer dago hemen, ez dut nahi ni mekanismo horretan sartu, ez? Nik erabiliko dut tresna. Eta uste dut hor klabe bat egon daitekela baita. Bai, eta kontra hor baita be, noren esku dago zaintza hori egitea, transmisio hori egitea baita be, ez? Azken finean ikastetxetan Googleko kontua irekitzen zaie ikasle guztiei, Classroom erabiltzen da, YouTube ezin da erabili edozein modutara, baina aldi berean etxera datoz, etxean ere smartphonea bebai jartzen diozu eta Androiderako Gmaila bebai irekitzen diozu, beste kontu bat bigarren aia, ez? Porque ez diozu irekitzen ikastetxeko horrekin, noren esku gelditzen da hori eta burbet ere jasotzen dutena edo jaso dutena edo bizi dutena gaur egun ere guk eraiki dugu. Orduan ezin dugu pentsatu ez da ere guk ez dakagula hor inolango ez dakit, erantzunkizunik edo datuak saltzen gu hasi ginen baita be. Bai, eta guk ez jakintasun handiarekin. Eta esango neuke oso kopuru handitan ere guk ez da ere ez dakigula zenbat ari garen, zenbat datu saltzen ari garen, eta ez da ere zelan inaurre horreri ez da ere, porque doakotasuna ez da doanik, ez da erabiltzen, baimenak emate dituzulako da. Apurbet, aurrekoan ere hitz egiten genuen honetaz,
komunidade izaeratik ere, zenbat dakau bebai, elkarrekin pentsatzeko eta transmititzeko. Ikusti zadoz, eta hemen nik uste dute igual gazterien fokatutako honetan igual da guin kostienteagoak izan garelako, ez? Baina osasun mentala eta oso presente daukazue, eta niri batzutan despistatzen nauzelan daukazuen oso presente gauza batzuetarako eta beste batzuetarako hor galtzen garen, ere. Honekin esan dut nola akompainatu, nola gidatu bide horretan, behar dugula ikusi eta hanka sartze guztiak errebisitatu. Segurez dana berri izan da. Nik askotan esan dut, zu plazara, herriko plazara ezoaz, edo zeineratan. Are gutxiago Ibarren. Baina ez, plazara ez goaz edo zeineratan, ez dozu oiukatzen hortik ez diozu ez. Eta batzutan, plaza digitaletan bai egon gara, ez, igual protekzio hori gabe, argi eta garbi, ez bakar, bai, plaza askotan egon gara protekzio gabe, eta fizikoki hori ez dugu, ez dugu ainerraz egiten, eta hemen delegatu dugu guztia. Orduan bai, hor badaukagu, dena daukagu egiteko, Luzi Urtubiak esaten zuen bezala. Lander, zuk zelan ikusten dozu hori, agian igual komunidadearen ikuspegitik eta Loreak ere aipatzen zuen berri horiek, ez? Eta iristen zaizkigunak, eta nork erabakitzen du berri hori agertzea hori da bat, baina beste alde batetik eta ezin daukatu ere zen bateko potentzialidadea dagoen ere, mezu neoliberala, neofasistak eta iristen zaizkigu, nunbaitetik, nolabait, ez dakigu zela, baina iristen dira. Baina beba izan du sekulango indarra mugimendu sozialetan eta informazioa beste erabatera zabaltzeko, berrantolatzeko, eta hori zentzu handi batean ere gazteek ere erakutsi digute potentzialidade hori. Hasi ginen, baina adibidez hori da transmititu dugun gauza on bat, nire ikuspegitik. Ez dakitzuk igual beste irakurketa badakazu. Bai, esan gai hau oso zabala dela, eta pixkat kostatzen nondik heldutan nondik abordatu erabakitzea. Eta pixkat ere gazteak bakarrik ez, bizketa euskaldunak edo hitza ere pixkat ekarrita, gu ikusentzunezko ere moan iruda matxotik egiten daulan, ja duela 10 urte da hortan gabiltzala, hasi ginenen niko 23 urte nituen, beraz oraindik sartzen nintzen definizio hortan, eta orduan nahiko erraxa zen gazteentzako edukiak egitea gu ginelako gazteak, ez, eta horri baten horri begira ari ginen. Eta gaina justu izan zen, esango nuke, sare sozialen aldaketa abiatzen ari zen garaiean, Twitter eta pixkat gizarte zabalago batera heldu zirenean, YouTube maiztasunez erabiltzen hasi ginean. Zerban, klabetako bat hortzan gu geu ginela edukia egiten genuenak, ez. Gaina, hau orain buratu zait, baina guztiet berezitasun bezala edo aipagarria lare bai, naiz eta gaur egun ikusten dugun, eta hor algoritmoek eta nolabait edukiak gugatik hautatzen dituzten mekanismoek badaukatez ere esana, baina niretzako adibidez, sare sozial horiek esango duke indartu zutela nire lotura euskararekiko eta euskal komunitatearekiko. Garai hartan adibidez Twitter bazan plaza bat, naiz eta mundu osoko lehioa izan zitekeen, Euskal Herriak harrita, euskal kulturan, komunikazioan interesatzen jendearen zan ni bezala, bat batean komunitate baten parte sentitzeko bideo bat izan zen. Eta guztiet, oraindik ere gaur hemen banago, eta ni bezala beste jende asko nera egin bueltakoak, tokitxo bat egin badugu mundu honetan, izan dela orduan sortu ziren interes komunak, aliantzak, elkarrezagutzeak, tarteko. Orduan, horrek, iruditzeteak usten dula ere, sareak eta sare sozialak eta tresna digital hauek komunitateak indartzeko, eta kasundan, inkluso komunitate lokalak indartzeko bidea ere izan daitezkela. Gaur egun ez dut uste hori egiten dutenik, eta hor badago igual erronketako bat ez nola itzularazi tresna horiek edo ze beste tresna sortu norabide hortan egin dezaten tira. Gero, nik usteet, esan bezala, 10 urte pasa dira matxona hasi ginenetik, eta gauzak izugarri aldatu dira, eta urtero aldatzen dira, bai hitz egiteko modua, bai Twitter bera zertarako erabiltzen den edo ez, eta baina teknologia eta baita ere teknologiari ematen zaion erabilera. Eta hor, sentxazioa daukat, gu behintzat oroar beti goazela atzetik. Gazteak dira beti desira garrian publiko hori eta nahi duguna erakarri, baina askotan goaz, edo beste hizkuntza batzutan egiten den hori erreproduzitzera, edo intuizioz, datu falta izaten dugulako batzutan, kalidadezko datu falta, eta sentxazio daukat batzutan
gaizki esatea, azkar esan da, baina igual ez dakit Jaurlaritzako ez dakit zeinek semela batzu ditulako, eta semela betan ikusten duen horri begira, eraikitzen diala plangintza kasu batzutan, ez oso zailako, aldi berean, adintarte honetako euskaldunen joerak eta identifikatzeak garaiz, ikerketa hori egiten denerako eta plazaratzen denerako dagoeneko realitate hori beste bada ez. Baina, igual ez da pixkete eskapatuko naiz, galderatik igual, baina pixket igual utopikoa, baina nik sinesten dut atzetik goazen horretan gauza hon batzuk ere izan ditzazkela, eta ez dakit gai geran gaur egun esateko edo markatzeko nerabek nola bizi behar duten teknologia, baina merrezkegu tresnak, ereduak, alternatibak, baina niretzako ere ala izan zat, da nik uste gaur egun ere izango dela, eremu digitala ere bada, zure gurasoen, zure irakasleen, zure dena dalakoen kontrolpetik kanpo egin dezakezun hori bilatzeko eremu bat, eta beraz ez dut uste bidea denik tutorizatzea prozesu horiek goitik bera ez. Inberko da ezi, kritikotasunean eta bar, baina hor, nik esperantza daukat pixka kontra gauzet gu ez gela oro har bat ere duanak, ni neu, algoritmoen menpe bizina izan nahi baino gehiago, baina Instagram kenduta dara matezak izan baden bora, baina, eta TikTokeren erabekin lotzen da, baina gero eta heldu gehiago du TikTokera biltzen dutenak. Nire esperantza da, kontrako gertatuko dela dako batean, akaso nerabeek iregiko digutela bidea guri. Jaso duten mundu bat dagoeneko algoritmo, inteligentzia artifizial eta beste mila joletan oinarritua, pantailetan, kontsumoan. Nire esperantza da, igual, nire buruari ardura kentzeagatik, baina akaso eterko dela bera unaldi bat ere, beste modu batera begiratuko diola horri, eta guk inbarko dugu bidea atzetik, baina kasu honetan norabide honean. Oso ados horrekin, eta nik uste dut, lehen ere pixkat dramatiko ez, mekanismo, ez dakiz zer, baina gazteek ere ematen dizkigute adibideak, Landerak esan duen zela, niretzat eta euskal gazteek, niretzat orain egiten ari den jakioa Spotifyrekin adibidez. Osan nahi dut, niretzat oso elagin handia da, hor arrakasta edo sozialki ere bai uste dut badaukazuela ez garen joan, badaukagula kapa hori ez, eta ordan gaur egunik ere uste dut hori ere ate bat dela, irekitzeko ate bat, eta igual teknologia horren atzean zer dagoen ikusteak, bapatean orain izugarrizko eragina du, ez? Eta hor bai uste dut ere pixkat, igual, ez, ematen du komunidade txiki bat garela, euskaldunena, baina bada eta inpaktu eukidezak, eta ni nago pixkat, ez, hori ia kasu hau bezalako beste gehiago irtetzen diren, ez? Honek izugarrizko inpaktua dauka zuzena gainera, ez? Eta pertsonek eragindakoa, gazten gaetik asko datorrena, orduan zentzu horretan ere. Orduan berez, hor, garrantzitsuena da, nolabait, oinarriak ondo jartzea, ez dira, ez teknologiko, ez analogikoa, dira balore batzuk, ez? Eta gero horren gainean eraikiko da, azken finean, bilatuko da zelan edo nola, baina zimentu horren gainean, ez? Eta besteak ikasten baldin badu, komunidade ikusten, euskalduntasuna ere modu batera bizitzen, kulturari ere ematen behar dan, tokia eta behar dauen garrantzia, gero bilatuko da hori non zabaldu. Baina kasu horretan ere, nolabait ikusi behar da ere aukera hori badagoela. Hori da, Ez daki diren erreferenteak, zuk esaten zinun moduan, ez dakidan, beste eredu paralelo batzuk, ez? Eredu desberdinak justo nagoen apuntatzen, baina bai. Nik uste du referentetan eta dira nola, eta pixkat motxilak kendu ere, ez ematen du orain dana, gazteak egin bartutela dana. Eta ondo joan, plastikorik ez kontsumitu, gainera mugiendera, gainera guri erakutsi, eta kalea garbi mantendu. Baina, ez uste dut horre, igual modelo desberdinak erakutsi behar direla, ze batzutan ikusten dut orain, guk adiz hori igual pixkat gehiago egiten genuen, informazio pixkat gehiago bilatu, orain asko, datorkizu ez lehen, ez dakit nik musika diskak erosteko, askotan kanpora joan behar zinen. Benet, zerbait berritzailea erosteko, Bilbo baten ezen eukan, argi eta garbi. Eta orain ez dana daukagu. Dana daukagu hemen, dana daukagu hemen, eta ez horrek aukera pilo bat baliatzen dizkigu kontrara, oso zaila da orain informazioa ere kuratzea, ez dakit nola esan, filtratzea edo zaintzea, ez? Tordan zentzu horretan, igual
laguntza beharko genuke, hori eredu desberdinak ezagutzen, eske gainera euskeraz ere produktu pilo bat dauzkagot, ez ditu inork erabiltzen. Eske oso sortzaileak gara ere, baina gero gauza asko geratzen dira hor, ez? Eta orduan nik uste dut pixka arrotu behar garela ere zentzu horretan gure produktu digitalak erabiltzeaz, eta gainera konektatzen arlo sozial honekin, zeina uste dut gazteak oso konektatuak dauden, uste dut impactu gehiago lortu balko ganukela, esaten behitu, Spotify zaigu gustatzen hau, badaukagu alternatibo euskalduna, ez? Badaukagu alternatibo euskalduna hemen bestean. Eta hori dut batzutan, txak, geratzen dela. Nola egiten da hori, ez? Zan nahi dute ikusgelako produktuak edo ikusentzunezkoak eta oso erakargarriak dira, baina nolabait iritsi behar dira baita be, nolabait. Ez dakidan ikasgeletan, ez dakidan, Bai, zaila da, sortzen ditugu gure edukiak eta gero beraien plataformetan igual landerrez, ikusgelako bideoak eta Instagramen kontsumitu dira gehiago web horrialdean baino. Ez hor, nolabait, aipatzen eredu berriak edo zehozer asmatu behar degula edo, nik uste dut alde horretatik badagoela ja hori tresna, adibidez sozialen arloan dago Fedibertsoa, zein ez da soilik tresna berri edo alternatiba soil bat, baizik da pentsatzeko, online pentsatzeko eta ere bai antolatzeko eta komunitateak bera teknologia erekitzeko eredu oso berri bat, eta hori da sozializatzea eta jendartera gerturatzea falta zaiguna behar bada. Baina nolabait, teknikoari dagokionez badago, eta badago jendea horretan ja aditua, eta hori da nik uste lortu behar dena gerturatzea eta jendeak erabiltzea ez frikiak direnen gauza bezala, baizik eta ez ezke. Guk ez dugu nahi gure komunikazioa gertadadin enpresa ultrafasista baten plataforman. Ze horrek ez du batere bat egiten gure balioekin, eta ez du zentzurik hori erabiltzea. Orduan, gure balioetan oinarrituako ze beste eredu hau eta horiek baliatzea eta ez erabiltzea besteak, soilik badelako mainstreamea dena edo errazena edo doakoa dena, ze alternatibak ere bai doakoak dira, orduan alderretatik, egin behar den trantzizioa ez da inbeste teknikoa, baizik eta kontzientzia eta normalizazioarena, ezke teknologia alternatiba horiek ez da frikiena, baizik eta gure balioetan oinarritakoak. Ezke barra egiten ari naiz, zeizu gertatu hori Spotifyrekin, nizoratuta nago. Kriston esfortzuari naiz egiten alternatiba bilatzeko. Kriston lana neukan eginda. Eta kriston oiturak. Eta kriston dena. Eta egin behar duzu kristolako esfortzua. Eta hori arlo pilo batean, ez? Spotifyrena jartzen du dalako musika eta erraxa da konparatzeko, ez? Baina horre... Euskararekin ere gertatzen da hori. Zati batean. Ez, orduan hori. Lande, venga. Ez ari zuzen. Piskat nik uste, aipatzen nahi zaten alternatiben bide hortan, guk euskarazko edukiak egiten ditugu neurrian, erronka etengabe da gai hau eta ez da bat ere erraza, baina azken molan bastante nabil gai honekin bueltaka ere, gaur hau nik usentzunezko eduki digitaletaz egitea, teknologiaz, baina berezik igual ikusentzunezko ere muradi joazen etaz, jarri zaie ere nolabait misioa, euskarak ditu nutxune gabezi guztia jarantzutekoa, eta ez digute esan formula zein da, nortarako. Esan digute zer nahi duten gutaz, baina ez esan nola egin behar dan. Eta hor, mila aldagain hasten dira, eta zer eman lehentasuna eta nola, ez da asmatzen alde batetik gazte euskaldun horiek, edo nera euskaldun horiek, plataforma horietan baldin badaude, alde batetik intuizioak ez dizu hor ere egon behar degula, edo hori egiten saiatzen gara kasu batzutan, besteak beste ere, ze hori da beste buelta, diru laguntzak eta barrek finantzatzen duten sistema baten ikusle datuak diralako askotan sostengatzen dutenak edo laguntza hori jasotzea eta barrean nora jotzen duzu, jende hori da gontokira. Nolabait horre justifikatuko lakoan zuk egin dezuna alegina eta hor jarrian dirua. Beste alde batetik, plataforma paraleloetan edo Fedibertsoan, baina baita ere beste ere batzutan egiten ari dian bideak interesgarriak dira, eta uste
nire kasuan ez dut uste kontrajarriak direnik oraindik. Balantza hori eraman behar dela alde batera edo bestera, bai uste dut baietz, eta hor uste ere ETB-ri, ze baina ez dago bat ere modan ETB eta zondo hitz egitea, eta hor bar, pixkat hor, beti da gaizaia, baina nik uste behintzat ETB-ke sortu dituen plataformak naiz eta askotan ja pixkat meme bat bihurtzen arian zenbat plataforma desberdin, eta uste da hainbat berria datorrela laizte gainera, eta bar, aldi berean iruditzen zait, pixkat zuek aipat ari zinetenen bidetik, lehenzuk ez bazen un bideo bat YouTubera igotzen nun jarri hartzen nun. Da ez zegoen oso harri ez, eta edo beste hainbat plataforma egin antzera. Nik uste guauk edo primera neka adibidez, bilatu beharko dituztera formulak irekiagoak izan daitezen, ETB-ek egoitzen ez ditu beste eduki batzuk ere tokia izan dezaten bertan, baina interesgarriak diala komunitate, hizkuntza ardatz duten eta tokikoak dian, baina aldi berean irekiak eta publikoak asunan eta doakoak dian tresna batzuk izatea, eta uste hori orain badagoela eta lehen ez. Eta, orain di falta da edukia hor, falta da, ikusleak, falta da ere bai hor, baina bai eman dia pauso batzuk, eta azken 2 urtetan dia hauek, aukera batzuk zabaldu dituztenak, uste hori ez ditugula nahikoa esploratu. Leire, zu gelditu zara gogoz, zer izateko ez da? Ez, justo ez, beraiek esan duten ari aipatzen zaren adibidez justifikazioa, nola batzutan eskatzen den metrika horiek, eta esaten nuena, badela gehiago, ohitura, ezuk esaten duzuna, Spotify kendu eta orduan nola egin behar duen musika edukitzeko, eta digitalizazioaren kudeak eta kontzientea egitea, nola bai de, ezakit norekin hitz egiten nuena, Mastodonen irakurri nuen edo, irakasle batek nola bere ikaslei eskatu behar ziren artxibo batzuk pasatzea ordenagailu batetik bestera, eta USB batean, eta ez zuten fitxategi baten, nola hartuko dut fitxategia eta kopiatu eta gero hori eraman, ze dena hain sinkronizatuta dugu, hain automatizatuta, hain erraz eta inkontzienteki egiten du makinak, guk ez dugula digitalizazioa bizi prozesu kognitibo bat bezala, baizik eta gertatzen da, eskrol batekin, batzarekin pasatzen dut, baina nik oso kontzienteki egiten dut nire izan datuak edo fitxategien kopia bat, jakin programa hau instalatuko dut, baina ikusiko dut ze beste etortzen ziren ordenagailuarekin, eta ze kendu nahi dut, eta zeinek kontsumitzen ari didan espazioa, noizan behin begiratuko dut zerbaiten kopia egin behar dudan, erabidez, nik argazkiak ez ditut sinkronizatutak Google argazkiekin, orduan nire mugikorreko argazkiak momenturen baten bizitzan pasa behar ditut nire disko gogorrera, ze bestela petatzen dit mugikorrak. Orduan, horretako denbora bat hartzea eta pausatu eta esan, digitalizazioare bat da denbora, eta da dedikatzea eta ohiturak hartzea, ez da soilik dena sinkronizatzea eta lizko eta gertatzen da, eta hori bada aldakita bat, ez teknikoa, baizik da kognitiboa eta kontzientziakoa. Claro, baina azkenean dira jaten ditugun diskurtsoak, ez? Googleekin hain erreza da egitea horrek segurtasun kopiak eta orduan onartzen dugu horrela egitea. Aurrekoan ere norke gobernatzen du internet, jardunaldi horretan ere, eta .eusek martxan jarriko duen beste sistema bat eta kopia horietarako eta helbide elektroniko eta guzti hori eta ordaindu behar da, klaro. Eta orduan askorentzako da, eski hau ordaindu behar da, ez? Orduan, zati baten naturaltasunak eta diskurtsoak eramaten zaitu gauza batzuk egitera eta kontzientziatik ere batzutan ez daizu ez da bururatzen, eske bide naturaletik zoaz. Alternatibidadea ere bilatu behar da edo erakutsi behar da. Batez be, erakutsi. Zenbat aldiz ez zaitu hartzen lagun batek eskutik eta ez dute duzu behitu. Taberna honetan, hau da guai, hau da ondo, ez? Eta zu beti joan zara berdin horretara, zaizu gustatzen taberna hori, baina basoa, ze hori da zautzen dozuna. Eta komodidadea baita. Gizakiak komodoa gara, komodidadea gustatzen zego. Oporretara goazenean, ikusten baldin badugu taberna eta funtzionatzen du, 5 egun egongo zara herri horretan, baina horra zoaz. Ez ara ziko probatzen, ez aizu gertatu? Oporretan, gaude deskubritzen, oporretan gaude, prisari gabe, topatzen dugu taberna funtziona eta egunero hortara, listo. Olakoa gara, orduan, inkomodidade horretatik
sortzea basaia da. Eta gero lehen lehir esan duzu gauza bat asko gustatu zaidana, eta orain nengoen pixkat lotzen dela kate osoa erakustearena. Hau da, orain ja gauza initxiak dira ere ez dakigula ez, baina digitalizazio guztiaren atzean dagoena, terriblea da. Eta materia pilo, esan dut, fizikoa da. Fizikoa da. Eta gaude hor, laizter ezingo ditugu izarrak ikusi. Daukagun kristoarekin hortik, ez orduan, dana fizikoa da, orduan, nik uste dut hori erakusteak ere lagunduko ligukela pilo bat, igual neurtzen edo erroparekin segituan hartu dugu, ez dugu hainbeste erropa kontsumitzen, jendea lasaitu da pilo bat, bigarren eskukoak, ez dakiz, ez, hor pixkat sartu dugu, hortik barre egiten dirate bat, baina guztu da, ebala, zuen arteko kontu bat, baina nik uste dut asko aldatu dela erroparen historia, nahiz eta hori indik batzuk erosten dugun, baina bai, zentzu horretan kate guztia erakustearena uste dut interesgarria izan daitekela. Eta gero ikusteko ere, euskal produktu batek zenbat balio duen, ostras, gero atzean dagoen guzti horregatik, hau ezin dela izan, de balde, ez da hor, eta orduan gero segutan kontratuko ginena, klaro, Googleek orduan, atzetik nola egiten du guztia, eta hor galdera pilo bat etorri alzaizkizu, baina igual katea ere bai, makina, kutsa beltza, katea dana estalita, eta inkomodidadea zaigu gustatzen. Eta orduan hortik gaude, hartuta gaude. Ni preokupatzen hau apurbet, euskararekiko atxikimendu adibidez, zenbat ekitaldi dazkaun eta zenbat ekimen, eta agian txikitatik ere edaten dugun etxetik, edo batzutan ere lagun artetik, edo hartzen duzun erabaki bat da, ez? Baina batzutan iruditzen zait hori, maila digitalean, edo mundu digitalean, batzutan hori bigarren plano batera, maila sozialarekin batera, edo ingurugiro, edo ekosoziala, edo ez dakizelan deitu, ez? Batzutan bigarren plano batean gelditzen direla, beste gauza batzuk lehenesten ditugulako, eta horre preokupatzen nago adibidez. Ez dakit dan gure garaiko arroparen horrekin, ez? Levisak euki barzen du zan nahi bazen du neukin estatus moduko bat, edo Martinsak edo nik ez dakit. Eta gaur egun da, telefono mota bat, ibili ez dakize aplikazioetan, eta guzti horretan ere non gelditzen den, adibidez, beste kontsumo mota bat, edo hori, euskararekiko atxikimenduarenan, nigandik hasita, askotan pentsatzen dut horretan ere, edo aplikazioak existitzen dira euskaraz ere erabili ditzazkegunak, edo eta igual konpartitzeko besteekin, errezagoa dalako hori alde batetik ezakit. Hor adibidez, lehen aipatu dudan moduan, eredu alternatibo edo horiek einande batean komunitatetik sortuak direnak ahalbidetzen dute, plataforma horiek ja berariaz euskaraz jartzen badizute edo mugikorrean edo ordenagailuan, adibidez, Mastodon zera nik erabiltzen duan sare soziala, eta bertan niretzat da arnazgune digital baten modura, ez da, nik badakitor euskaraz publikatzen aldu dala erreparo horik gabe, inungo estres linguistiko horik gabe, anola lehen Instagram nuenean, esaten nuen, ezke nire jarraitzaileetatik zenbatek dakite euskaraz, eta ez dakit zer publikatuko dudan, edo baina adibidez orain Mastodonen ez zait ez da bururatzen ere gazteleraz publikatzea, ze azteko nik dudan kontua da mastodon.eus. Eta hori komunitatearen, ez da baldintza bat, baina sustatzen du zure lehenengo hitza edo behintzat euskaraz egiteko esfortzu egiten baduzu, hobe ez da. Eta hori komunitateak berak errazten dizu euskaraz egitea eta ez izatea hain esfortzu edo hain estres linguistikotik egindako autu bat. Bezik eta bada, niretzat hemen ibiltzea hizkuntza horretan egitzea da eta puntu. Bai, aldi berean bestaldean dago, ez? Igual Twitterretik joan ginenean pilo bat Mastodonera ere sekretatu zen euskara erabilpen mailarekin ere, esango nuke jauko esan ez dakitzen punto, asko. Baina ez dakit, desagertzea bebai horre egon daiteke bebai beste eztabaida bat, ez? Osea, libre eusten dozu zenbait diskurtzetarako, beste hizkuntza batzuetarako, eta bar. Nik hori ukitzeo zalantza adibidez. Tira bai, baina hor ez da ere,
geto modua bilakatzea ez da ere mastoren soilik, gure instantzia soilik euskaraz dakitenek sartuko dira, baizik eta hor mundu fizikoan bezala ez da hor gertatuko balitz batean kriston erdaldun bola datorrelako edo hor ikusi besterik gabe, bakoitzak erabakiko du alde batetik euskaraz dauden pertsona horiek euskaraz jarraitzea, gero ere bai, zu maston.eu zen sortze baduzu instantzia eta bertan lehenesten badute euskaraz egitea eta ez badakizu ez, baina ostras, orain kriston bolada jende egingo balu .eu eta guztie gazteleraz horri alarma bat pizten du, ze komunitatearen nola baiteko araua edo baldintza da zuek, hau euskara sustatzeko edo euskara estres lingüistikorik gabe erabiltzeko gunea da orduan, nahi baduzue mastodon.social edo mastodon.es sortu ezazue, baina ez erabili mastodon.eus eta ekarri hona gure komunitatean edo berez nahi ez genuen zerbait. Orduan, igual, lehen komentatutakoaren bidetik bi plano ongo lirateke, ez? Batetik pertsonala eta zure erabakia hartzen dituena, eta beste plano bat, agian erakundetatik eta etor daitekena, eta primeran eskuragarri edo sustatuko duena, ez dagoen nahi lotuta agian ikusle kopuru batekin, baizik eta lehenesten diren helburu batzuekin, eta hor asko hitz egiten dabe bai, zean da, digitalidadearen plan estrategiko baten inguruan, eta hori falta zaigula, eta agian hor ere kokatu beharko litzateke, etorkizunera begira egin daitezken proposamenak, eta hori nor gidatu beharko leuke. Nik ez dakit, bakarrin negoen pentsatzen, eta puntatu dudan bakarri izan da datuaren ekonomia, ere beti, oso orain jari gara dana neurtzen ere ez, dana neurtu aldugunez, dana neurtzen da, eta hau dira zifrak eta hau dira metrikak, eta nik uste dut horre ere beste zerbait asmatu behar dela, bestela beti gabiz. Nik sortzen dut hau entzat, eta ez dakizer, eta beste, eta uste dute intangible gehiagotan daudela gauzak, eta orain dena neurtu aldugula, irutzen segutat, ez, dana hortikan jaso behar dugula, eta nik uste dut intangible pilo bat daudela zentzu horretan. Nik uste ere, konplixo da analizio bat egitea ze, ez gaitezen engainatu ere ez. Ez da jendeak ez ditunik euskarazko edukia kontsumitzen algoritmoak ez izkiolako erakusten. Oso eroso alitzateke pentsatzea hori dela problema, eta garen esatea listo, algoritmoak zapuzten du gure plana. Izenburuan ere euskaldunak dijoa hor, eta ere beste galdera potolo da zein zer dian belaunaldi berri euskaldunak gaur egun, dian euskara dakitenak, dian euskara erabiltzen dutenak, dian euskarazko referenta dituztenak, eta hor nik uste ere azpi multzo oso desberdinak topatuko genituzkela ziur asko, eta orduan ez da bakarrik erosoagoa zaiela teknikoki, teknologikoki da aplikazio mailan eduki batzuetara iristea, baizik eta hizkuntza bera ziur asko hobeto ulertu eta menperatzen dute kasu batzutan, erreferenteak ere askotan igual gaztelaniazko edo ingelesezko edukitan dituztenak diagertukago zaizkienak, orduan, ditugu motxila bat baino gehiago, ez? Eta erronka, eta askotan da zaila asmatzea zein erronkari heldu. Eta orduan ikusten alde batetik egitura alternatibo horiek ezinbestekoa diala eta horiek potentzialmente inbertu behar ditugula, eta balioan jarri hor da ona, eta hori igual hezkuntzatik egin behar da, ezain beste nik uste perspektiba moralizatzaile batekin ez dut uste hori oso eraginkorra danik, baizik eta bai ulertaraziz nola funtzionatzen duten gauzek, baina gero aukeratzeko eskubidea emanez, eta bat ez ustetelako, ez dagolako modu txarragorik nerabe baten jarrera aldatzeko esatea baino zer egin behar duen. Eta hori nik uste aldi berean gertatzen dena dela, nekez ekarriko ditugula euskara soilik funtzionatzen duen eremu batzutara, euskararekin apenas kontakturik ez daukaten horiek. Eta horiek dira Euskal Herriko biztan legean zati handi bat. Eta aurretan erabakertzen baditugu, baita ere oso zati handi bat. Eta orduan, besterako plataforma batzutan, behintzat euskararen ikuspegitik, beste kontu bat teknologiaren buru jabetzaren ikuspegitik, baina egoten jarraitu beharko dugu, jende hori arrantzatu nahi badegu. Ez dakitena da nola, eta hor, ideia pixkate absurdo bezala, baina batzutan pentsatzen dut, nola, diru eta balio eta energia asko gastatzen dugun ere, ikusten ez publiko batzen gana besten gana iritsiz, askotan segurazki frakesatuz, esena ez da zenbakitara begiratzen baino bakarri fruitu askori gabe, igual hartu behar dugu belaunaldi bat, 2 urterekin,
eta beste guztiak abandonatu, ikusten zertatzen den, eta Bere belaunaldi suertean. horren fase bakoitza akompainatu, gabiltza etengabe publiko guztiei, eta oso berezituak dian garai batean erantzun, ez? Eta esan nahi, gazteak zianak, ja gero ez dira gazteak, orduan noain berriz dut gazteekin, baina hendik ez dakigu aurreko gazteekin zein behar genuen, eta nik uste, korapillo oso potolo da, eta orduan, nahizanik ere tentazio izateten, nik nahiko nukenetik, benetan era inkorra danera, ez dakite, uste ez dagoela hainbide motza, eta orduan, desira baino, irakurketa pixka zabalagoak behar ditugula, desira alboratu gabe. Hori nola iten ezakit.